Arratsalde on berriztarrak eta ingurutik gaurkoan Durangaldeko bertsolari finalera hurbildu zarien dan hori. Bi kanporaketa izan dugu aurretik eta gaurkoa egun erabakiorra Bizkaiko txapelketarako zuzenean sailkatuko dena eta puntuazioaren arabera sailkatuko direnak erabakiko direla. Besteik ez da, gaurkoan protagonistak 6 eta eurek barik ez dago saiorik beraz, gaurko 6 bertsolariak aurkeztuko deutzu edaz. Datozela zozketan erabakitako errenkadan, Einaut Uruguru, Beñat Ugartetxea, Julen Kololuze, Miren Amerika, Eneko Arrastolo Abarka eta Gorka Lastano. Pelotarita umen intzala, behin amen pasau jatan makala, 18 huts irebazita, iserdi barik azala, iserdi barik azala. Kontrariziorik ezan agertu, bilurragatik normala, ez gaur ez dugun ez ala, lagun olgeta inozentean bizidagigun finala, ume bagina bezala. Eibarren bertso saio bat, ia urtero bezala, ta gero bertan bazkaltzen egon, azen nolako traguak ere ez ziren paltan, ez ala gauza normala. Gorputza daukat kargatua eta ainkaparia makala, txapelak karga handia duta, honenan gana doala, honenan gana doala. Beñat trizioko zarra, osuan da abila, midende irujok txapa, gainean du mirila, abarkaz eta lepotxo, bikote biribila, Lazkano da aditz laza, lauterdiko gindila, ta Julen reteri dator suerte pixkaten bila. Maite bota txapa eta festa hasi dadila, maite bota txapa eta festa hasi dadila. Bertsolaritzak mila sorpresa, daukoz danoi eskaintzeko, ni azkenengo txapelketatik ibili nazu berteko, ta Euskal Herriko plaza mordo
Arratsaldeon ongi etorri, kanpoko edo berriztar, sei lagun gatoz ona kantura, sei bertsolari, sei izar, ni betiko lez urreratu naiz, nire rasta, nire bizar, baina entzule izan liteke, niretzat nahiko bezain lar, nik botatako berso batekin, oroitzen bazara bihar. Olako eskaparatean, olako frontoi betean, sei bertsolari jarri gaituen, lehenengo sakean, txokoan zein zabalean, tabardin errebotean, ia frontoia zutitzen dugun partidua amaitzean, ia frontoia zutitzen dugun partidua